Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edo da enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzuak, Ili kafearen banatzaile ofizialak saio hau babesten du. Bueno, egunon, hemen gaude, Inauteritako kontzertua izango dugu gaur, udal txistulari banda eta gero musika bandakin. Eta bueno, Inauteriak bat ozela eta atzo Kalderero kalejire izan zen, eta gaur kontzertu izaten da urteroko ituraz. Aurten zuzendari aldaketa izan deu, nire lehenengo urte izango da, zuzendari txistulari bandako zuzendari bezala. Eta bueno, betiko doinuak eskainiko diteu. Inauteritako errepertorio osoan laburpen txiki bada, segurako albora da, baratzako pikuak, pastelero, idiarenak, oso doinu ezagunak jende guztiantzako. Lehenengo urte izan da, eskaini nahiko genioke kontzertu hau, hainbeste urtetan gukin zuzendarilaren da nahitu dan Iñakiri, eta mendiai, hoxe, ondo pasa eta haupa Inauteriak. Asko egin zula bere alde Miguel Martínez de Lecea. Miguel Martínez de Lecea, bere obra bat sartu genduan Isilka, nire anaiak eta nik alboradan, eta jarri genduan izena Lexearena. Ni bazekiat beria zala, eta nik idatzi nian, eta letra jarri ere bai. Baina hor zerean alboradan piezak lardatx batzuek, eta haiek kendu eta sartu genduan Habanera Lexearena. Para mí, pues el principio de las fiestas y es un día muy especial para todos los tolosanos, el escuchar la música de nuestro repertorio clásico de carnaval. Me emociona mucho, simplemente ya cuando no tocaba ya me emocionaba y ahora que toco pues más sientes en la sangre la alegría que imparten los Inauteriak. Diana, Tolosako Diana, zoragarria da. Beti dandik etorri izan izelako, goizeko 8etan donea, Dianakin eta hoi barrun dauket. Benetan alaia, sentimentu handikoa, mezkla askoko musika da, aparte hemengo egileekin zuena, aparte kanpotik ekarritakoak, dauke denetako musika daukagu, zoriotzekoa musika hau. Aukeratuko nuke Praskoarena, zerbait berezia aukanetzako, ez dakit melodia dan o zer dan, baina abesti honek motibatu ideit.
Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edota enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzuak, Ili kafearen banatzaile ofizialak saio hau babesten du.